udazkena hasi da eta ondino oporrak burutik doaz astiro. Liburu eta kuaderno berriak, matematika, plastika, hizkuntza, gazte ingurune ingelesa, musika eta gorputz hezkuntza. Liburu eta kuaderno berriak, matematika, plastika, hizkuntza, gazte ingurune ingelesa, musika eta gorputz hezkuntza. Eguraldi txarra, denbora falta, etxerako lanak ta azterketak, ikaskide eta tutore berriak, eskolaz kanpoko jarduerak. Baina oso ondo pasatzen dugu, gelan, gimnasioan edo patioan, lagun asko egiten ditugu, eta lasteren berriro porrak. Liburu eta kuaderno berriak, matematika, plastika, hizkuntza, gazte ingurune ingelesa, musika eta gorputz hezkuntza. Liburu eta kuaderno berriak, matematika, plastika, hizkuntza, gazte ingurune ingelesa, musika eta gorputz hezkuntza.